Iepa ikasleo, goratu TBH bigarren mailan gaudela lehenengo unitatean, soniona neurrian da ona. Bideo honetan, trangeloi buruzko teoremak azalduko dira, bi landuko dira neurketa honetan, Pitagoras eta Tales, eta bideo honetan Pitagoras azalduko da. Gero beste bideo batean azalduko da Tales. Helburua izango da, bai Pitagoras eta bai Talesagaz lotutako problemak ebazten ikastea. Hau da, trangeloen buruzko teoremak aplikatzeko baldintzak aztertzea, eta teorema horiek baliatuz, trangeloen aldea kalkulatzea, eta problema ebaztea. Guazen. Azteko, Pitagorasen teorema ze trangeloetan aplikatzen da? Zuzenetan soilik. Gogoratu, iaz ikasitakoa, zuzena dela 90 angelu bakarra duen trangelua, eta aldekidea ezin daiteke izan, 90 bat dugulako, hortaz, Pitagorasen teorema aplikatuko da, trangelu zuzen isosteletan, edota trangelu zuzen eskalenotan. Bietan, 90 angelua dagoelako. Pitagorasen teorema azaldu aurretik, aipatu behar da, zer dan kateto bat eta zer dan hipotenusa bat. Hemen trangelu zuzen bat egiko dugu, trangelu zuzen horrek 90 angelua hemen dauka, 90 angeluaren kontrako aldea izango da hipotenusa. Eta 90 angelua osatzeko bi aldeak, A eta B, horrek izango litzateke ez, katetoak. Eta Pitagorasen teoremak zer dio? Trangelu zuzen baten katetoen karatuaren batura, hipotenusaren karatuaren berdina dela. Hau da, hau A, hau B. Bi katetoen karratuen batura, hau da, A ber B gehi B ber B, hipotenusaren karatuaren berdina, hau da, C ber Bren berdina dela. Hau da, C ber B berdin, A ber B gehi B ber B. Zertan oinarritzen da hau? Azaleretan. Hau, A biderra, A ber B da, honen azalera. B ber B honen azalera, eta C ber B honen azalera. Bazkenen honekin ezaten nahi garena da, honen azalera, gehi honen azalera, honen azalera dela. Hemen dauz, bi bideoietan, frogatzen da, hau horrela dela. Hau da, Pitagorasen teorema, benetan betetzen dela. Guazen adibidetara, hipotenusaren kalkulura edo kateto baten kalkulura. Hipotenusaren kalkulua nahiko erreza da, kateto baten kalkulua, apurtxu bat, zailagoa. Guazen hipotenusaren kalkulura. Eredu honetan, trangelu bat izango dugu, trangelu zuzen bat izango dugu, eta bi katetoak ezagunak izango dira. Bata da bi, eta beste da 3. Eta guk kalkulatu behar duguna, izango da C, hau da hipotenusa. Hortaz, hemen C ber B, hemen H ber B jartzen badugu B, bardin. C ber B bardin A ber B gehi B ber B, kateto bat 3 da, eta bestea B. Hortaz, 3 ber B gehi B ber B, 3 ber B bederatzi, B ber B lau, bederatzi gehi lau, 13. C ber B bardin 13. Puntu honetara helduta, gogoratu behar dugu, berreketa eta erroketa kontrako eragita batala. Hortaz, berbi aukentzeko, bestean 13 dagoen lekuan erro bat aplikatzen dugu. Hortaz, C, este berbi, C izango da erro 13. Gero erro baten emaitza beti da positiboa eta negatiboa. Kasu honetan kalkulagai hartu, erro 13 jarri eta 3,1 bat emoten du. Minus 3,1 bat eta plus 3,1 bat. Kasu honetan, minus 3,1 bat ez daukago, ez du zentzunik. Hortaz, gure emaitza bakarra, izango da, C dela, hau edo hipotenusa dela, 3,1 bat. Beste adibidean, kateto baten kalkuluan, kateto bat izango dugu, 8, eta hipotenusa, 10. Eta, hirugarren aldea, bigarren katetoa, kalkulatu behar izango dugu. Hori egiteko, formulan, ordezkatu egiten ditugu balioak, eta kasu honetan, egoten duena da, 100, hau da, mar berbi, 100, bardin, A berbi, gehi, 8 berbi dan, 74. Kasu honetan, 74 B ez aldera pasatzen dugu, A bakarrik izateko. A berbi, izango da, 36. 100, gen 74. Eta gero, lehen egin dugun prozedura bardina. Hemen C berbi genuen, eta C berbi hori kentzeko, 13 dagoen lekuan, erroa aplikatzen genuen. Hemen,
bardin. A berbi hori kentzeko eta A bakarrik izteko, 36 dagoen lekuan erroa jartzen du. Eta 36 erroa, izango da, plus 6 eta minus 6. Kasu honetan, minusak izteko zentzunik, hortaz, A 6 izango da. Gure beste katetoa 6 izango da. Torioz, bien artean zein da diferentzia? Hemen eragita zuzenean egiten dela, zuzenean aplikatzen dugu erroa, hemen kenketa bat egin behar da.